kulturala. Bueno, emanaldian ondoren, ongi etorri berriro, zinemaldi alternatibaren 12. edizio honetako bigarren proiekziora, atzo izan zan lehenengoa Txantxerrekan, gaur bigarrena egin behar genuen Sagueseko frontoian, eta polita izango litzateke, horrelako itxaso irudiak eta hondartzan doan ikustea, baina herri zoragarri eta tropikal hontan daukagun eguraldiarekin nahiago izan dugu hona ekartzea, bai? Marruma kulturalek nolabait parte hartzen dugu edo dute, ez dakit zenbagaren pertsonan hitz egin zinemaldi alternatiboan, eta orduan aprobetxatu dugu grabatzeko saio guzti hauek, grabatzeko ondorengo hitzaldi elkarrizketa talde terapia hauek, eta podcast formatoan ondoren emitituko dira, iVoxera igotzen dira, sare sozialetan ere bai marruma kulturalak hor daude Instagramen, Telegram kanal bat ere badago, eta bai, orduan, gaurkoan izango nauzu hemen pixka hartzai gidari eta gonbidatu bezala hitz egiteko dauzkagu alde batetik Sabina, dokumentalaren egilea, eta beste batetik Waldo, Antondegi Berdearen ordezkari gisa, eta orain azalduko dizuet nondik egin begun lotura hau. Bai, izan ere, dokumentalean ikusten den bezala, Run por la Planet sortu zen mugimendua, G7 begira, Biarritzen egin zuten bilerari begira, eta ikusi dugu, hilabetean behin olako arraunaldi bat egiten zutela, eta okerez banago, bestela zuzendu jazu, Sabina, G7 bileraren ondoren ez da desegintzela mugimendua, baina bai ja maila apalago batean hasi zela funtzionatzen, ez horren mediotikoa edo ez horren aktiboa, baina ondoren egontzan bigarren ez dakit nola esan, bigarren garai bat edo mugimenduaren zatez, berraktibatu egintzen, Donibane Loitzunen azaldu zanean asmoa, olatu artifizial bat, surf park moduko bat eraikitzekoa. Berraktibatu egintzen mugimendua, eta nolabait lortu zuen oihartzuna, eta eduki zuen eragina, azkenean bertan bera geratu zen asmoa, olatu artifizialarena, eta, pentsatu nahi dugu mugimenduak zer ikusia izan zuela edo nolabaiteko presio talde bezala funtzionatu zuela. Eta horrekin lotu dugu, oso erresa da lotura egitea, bai, Antondegi Berdearekin, izan ere orain hemen Donostian asmo bera dute, gure agintari maiteek, eta olatu artifizial bat egin nahi dute, olatu naturaletatik kilometro erdira, praktikamente, bai, horrek suposatu dezakenarekin, orduan, aukera politari ditutzi daigu, pixa bat bi mugimendu hauek elkarrekin aurkezteko, eta gaurko sola salditxo egiteko. Eta, nahi badezu ez zuzenean aurkeztu apur bat, bai zuk, hasi nahi badezu, Waldo, Antondegi Berdearen proiektuarekin, edo nondik norakoa, edo hainbat kolektiboko osatzen duten mugimendua da, eta zein den egoera gaur egun, pentsatzen dut denok irakurri entzun edo jakin dugula zerbait surf park edo olatu artifizial honen inguruan, baina, apur bat egiten badiguzu azalpentxo bat. Atxaldeon eta hori guztia, ni dokumentala ikusterakoan izan dudan lehenengo sensazioa, izan da inbidia, igual bai, inbidia esango dut, ez? Inbidia zergatik, ikusi izan dudalako, hainbeste, surflari nolabait erreibindikazio baten atzetik, ez, aurretik. Eta horregatik enbidia, ez? Zeta guk zoritxarrez Antondegi Berdea osatzen ditugun taldeak momentuz ez dugu olakorik lortu, ez? Egin genuen saiakera bat, oain dela ez dugu horatzen zehazki 2 hilabete, eta apenas lortu genuen dozena bat, 15 lagun horren nolabaiteko alde arrauna egiten, ez da? Agian esplikazioa badago, ez? Zeta azken finean, hor ikusi izan duguna da, nolabait ura, kasu honetan itxaso, ozeanoaren aldeko ekimena, ez? Eta hori, zabalagoa da, handiagoa da, lurra baino. Eta horrek igual esplikatzen du, ez? Hori izan daiteke arrazoi bat. Ozeanoren alde nolabait lana edo babesa edo egitea, garrantzia handiagoa du lurraren aldeko lana edo babesa baino, ez? Naiz eta guk
lurtarrak izan, no del todo. Eta bigarren esplikazioa agian ere da hori testu ingurua ikusi izan dudala G7-aren historiarekin, ez? Eta orduan nahasten dira nolabait, batu egiten dira nolabait bi errebindikazio, ez? Eta gure kasuan, Antondegiko babesaren nolabaiteko alde lanean gauden taldeak, azken finean, ez da gutxi, baina azken finean lurraren aldeko defentsan edo ari gara, ez? Eta orduan, surflarien mundua, pixkat, ez, urrutiago dago, ez? Eta azken finean behaiek taularen gainean daude, itxasoren gainean daude, eta dirudienez, dozena bat, edo bat kenduta, lurran izan nahi dut, gertatzen dana, pues, zaila inbesti importa, ez? Eta horregatik inbidila. Eta nik, como me ha tocado venir aquí en paso palabra, es decir, yo no vengo, yo no voy, yo tampoco, yo no puedo, yo no sé qué, y el tonto, yo en este caso, tokatu zaidan ez etortzea, komentatu nion bati, nik oso ondo iruditzen zait, galderak erantzuna, baina ni motxa naiz, o sea, yo no estoy dispuesto a que me pregunte cualquier cosa y a responder cualquier tontería. Orduan, tengo traída la lección medio aprendida, eta orduan nahiago dut, botatzea pixkat mitin laburra, dezein dan gure kezka, ez? Zeta gure arazoa, ez dut esango zeharo desberdina denik, baina desberdina da. Gure arazoa da, olatu artifizialak, faktoria bat, olatu artifizialak sortzeko egin nahi dutela, eta horrek ez dauka esanka ez da ez bururik, ez? Olatuak badaude, gaur ere, gainera, Zurriolan, nahiko, eta gainera, ez dauka inongo zentzurik, olako faktoria bat eraikita dagoenean, ja badago beste bat, Izarnazabalen. Orduan, ez dugu ulertzen, eta ez dauka inongo zentzurik, zergatik, olako infrastruktura bat ja egina dagoenean eta dirudienez, porque friki guztiak eta bit guztiak Shakira, Piqué, eta olakoak juten dira, osea, funtzionatzen du, por lo visto, además es macanudo, porque van y disfrutan, zergatik hori kendu hortik eta honea ekarri. Ez dauka zentzurik, ez? Eta horren hain simplea da, osea, ez dauka zentzurik, txasoa daukagu bertan, faktoria badago 20 kilometrotara, ez dauka zentzurik. Eta azken finean gure nolabaiteko postura da lurraren defentsa, ez da itxasoaren defentsa, que baita ere, ni guztiko partaidea naiz, eta ekimen asko egiten ditugu, ekimen batzuk egiten ditugu itxasoaren alde, itxasoaren defentsan, plastikoa biltzen Zumaiako rasamarealean, regia jartzen ibaien ondoetan, eta azken finean plastiko gehienak lurretik gizakiok botatzen ditugu lurrera eta gero ibaira eta gero ibai autopistatik itxasora. Eta, bueno, ekimenak egiten ditugu, ez? Baina kasu honetan da lurraren defentsa, me quedan 2 minutos, lurraren defentsa. Zeta, azken finean, Antondegi, eola biratuko, 1, 2, 3, 4, 4 personazik gainontzekoak ez dutuzu ezagutuko, da muñotxo bat, hor, poligono 27, eta Martuten eta artean dagoena, inork ezagutzen ez duna, baina balioa du agroekologikoa gehien bat gaztientzat leku atxedena eta kumatzeko eta egiteko hori guztia, eta hor jartzea ez dauka zentzurik, ez? Eta hor nahi deguna, eta horrekin lotzen gara Don Ibanen Leutxuneko langile edo langileekin, lotzen gara borroka horretan, ez dauka zentzurik, ez da beharrezkoa, inork ez du eskatu, ez dago demandarik, eta horren ez du zentzurik horre egitea, ez da. Eta osatzen dugu, gure talde Antondegi Berria osatzen dugu talde nolabaiteko ekologistak, gaztien aldekoak, eta baina badaude, zorionez, surflari batzuk, eta horiek ere bere errebindikazio dituzte, ez? Hemen gutxi azaldu dana, porque movida hau ez dijoa con la historia, digamos, del espíritu del surf
ez da saldu, un poco de kostau bai, baina ez da saldu. Eta surflari hauek, gure taldean daudenak hori esaten dute, ez? Olatu artifizialak nolabait espíritu, hay un viejico que salía con pelos tan blancos como los míos, que decía, ¿no? Yo creo que representa un poco el espíritu ese, que olatu artifizialak nolabait benetazko, jatorrizko surfaren espirituarekin bat ez datorrela, ezta? Desitxuratu egiten dutela, surflariek nolabaiteko bereen arteko elkartasuna dutela, beraiek itsasoarekiko duten nolabaiteko identifikazioa eta babesa eta bar, eta orduan olako faktoriak nolabait surfaren kultura, sustraia, lo que sea, desitxuratzen dutela, ez? Eta orduan horregatik batu gara konservazionistak eta surflariek. Eta bukatzeko ja, enbirilla, berriz diot. Enbirillaz eta guk ez dugu lortu jendea aktibatzea. Nik onartzen dut, batzutan goraipatzen direla, jo que se ez, garaipena, orintean pum, ontan momentuz ez dugu garaitu, ez dugu ezer irabazi, baina itxaropena badauket zergatik, ez indartxoa garelako, ez lana ondo egiten dugulako, ez asko garelako, ez, baizik eta proiektu hau, eta ez da proiektua, porque ez dago ezer marraztuta nolabait ofizialki, da asmoa proiektua baino, asmo honek ez daukalako inungo zentzurik, eta agian, burutzatzen ditut laubeatzak, agian Donostiko udaletxeko agintariek konturatuko dira ez daukala zentzurik olako faktoria bat egitea itxasertzean eta olako kostu bai ekonomikoa eta bai naturala ez dula zentzurik, ez? Y yo creo y espero que al final no tiren para adelante y que si eso ocurre, que no tiren para adelante, no nos vamos a poder colgar ninguna medalla, pero sí que nos vamos a poder aplaudir por habernos quedado a gusto, por haberlo intentado, ez? Eta bitartean segin dezakezue, hor azaltzen da hor banatu ditugun esku horrietan, azpiko, ez dakit nola esan, faldoia, no, ez tal, web bat nun sinadurak biltzen ari garen, eta, bueno, zuen sinadura ematen baldin badituzue, pues ja, ondarraren ale bat ja jarri duzue, y habéis colaborado, que es de lo que se trata casi siempre, ¿está? Hori da guztia. Txalba, ez? Bale, mila esker azalpen guztiagatik, Waldo. Eta, bueno, ez dakit norbait behatzo zen hemen asmo honen berri etzuenik, baina nire bat ados nago, nik ez dut lortzen guzti horren zentzua topatzea. Bueno, bai, erresa da ekonomikoa, ez, izatekotan, baina, bai, egia esan, ez dakit Donibane Loitzunen aurkeztu zutenean asmoa zeintzu ziren arrazoiak, edo nola defendatu zuten proiektua, azkenean aurrera atera etzena agintariek, baina igualtzuk badukazu informazio gehiago, Sabina. Bai, ni egon nintzen mugimendu guzti hauetan, beraz, dokumentala grabatu genuen unetik surfaren proiektu horren garaiera arte ere, eta hasiera batan historia da, badaude 7 hektarea zeuden, ez? 7 hektareatan egin naizen surf parke hori, beste hainbat makro eraikuntzarekin batera. 3 hektarea enpresa pribatu batenak ziren, eta 4 hektarea udalarenak. Eta justo konfinamendua baino lehen COVID-aren hasieran, otsailan, bozkatu zen pixkatera sekretu batean, baina izkutuan bozkatu zen noa deitzen hori, urbanizazio plana. Ezagit ze izen ematen zaion hemen, baina plan lokal de urbanismo horako. Hori bozkatu zen eta bilakatu ziren 4 hektarea hauek urbanizableak. Beraz, horrek esan nahi du, hortik aurrera eraikin bat egin zitekela eremu hauetan. Eta beraz, enpresa pribatu, beraz, da espazio bat 7 hektarea dazkana, hemen daude 3 hektarea eta hemen 4. 3 hektareak enpresa batenak ziren Bor Rider izena duena da Quicksilver erosi duena. Eta, beraz, 4 hektarea hauek batuta,
egin ziteken surfpark proiektua, beraz. Otsailean bozkatu zanean oso informazio gutxi atera zen horren inguruan, eta hortik hilabete batzutara, konfinamendua eta gero edo garaia hartan, ateratzen da notizia udaleko oposizioko alderdi politiko abertzaleak hasten delako komunikatzen horren inguruan. Eta hasieran oso gai politizatua bezala ateratzen da. Eta mugimendua, arraun egin zure planetaren alde, Janbukta Planet mugimenduak, esaten du hemen guk generaman garai bat etzan etenalditxo bat, ez? Ari ginen, egon ginen montatzen dokumentala, eta dokumentalaren zabalpenean, eta horrek denbora asko hartzen du. Eraz, horretan fokalizatu ginen, eta beraz, hau atera zenean, batu ginen, eta esantzun mugimenduak hemen zehozer egin beharra dago. Eta eztabaida hori gaur egun oso maila politikoan gehatzen dana, herritarren mailara jaitsi behar dugu, ze jendea ari da imaginatzen hau oso politikoa dela, eta ez da konturatzen bere arazoa ere badela lurraldearen antolaketa, jende bat biziten lurraldearen antolaketa nola eraman nahi duen. Eta beraz erabaki ginen bilera publiko bat egitea. Notizia hori aterazenan, hau da, Borr Rider enpresak erabaki zuenean surfparkaren proiektua abiatzea. Abiatzea, hasi ziren anuntziatzen, baino hainbat urrats bat zeuden egiteko. Baino terrenoa urbanizable den unetik, ja atea irekitzen da hainbat horrelako proiektuai. Beraz, egin zen bilera publiko hartan batu ziren ezagitzen bat pertsona, baina irekizitzaien bilera hori herritarrei. Eta jende asko batu zen, batzu kontra zirenak, eta beste batzu etorri zirenak informatzeko, eta igual erdi alde zaudenak ere bai, eta egon zen eztabaida asko. Eta horren harira, erabaki zen, hainbat ekintza erabaki ziren, baina borroka mediatikoa izango zela erabaki zen. Batez ere mediatikoa, ze justo ginen garai batean hori zen iraila urria 2020, uste dut, eta COVID-arekin eta restrikzio asko zauden, eta oso errez ere leporatu posible zitzaigun, edo zen ekimen egiten batzen, ekimen jendetsua, COVID-aren garapena sustatzen alko genukera. Beraz, erabaki zen asko mediatizazioaren bidez borroka egitea. Gure helburua zelako, udalak atzera egitea urbanizable zen terreno horren gainean. Segure ustez, enpresak etzulako atzera egingo, baina udalak egin zukela gehiago atzera enpresak baino. Eta beraz, erabaki zen sufrelari ezagun batekin batzea, neska bat, Lea Brasi deitzen dena, asko konprometitu dena ingurumen mailan, ozeanoaren babesean. Berak gutun bat idatzi zuen, eta hasiera batan erabaki zen surf munduko jendea mobilizatzea, ze argudioa, esaten duzun argudioa, beraz, proiektua sustengatzen zuten jendearen argudioa zen, esatea surflariek hori nahi zutela. Hori zen lehen argudioa. Bigarren argudioa zen ekonomikoa. Lurraldearen zat, garapen ekonomikoa ekarreko zura. Beraz, lehen argudioaren kontra egiteko edo, esan genuen, hasi behar dugu surf komunitatetik, eta surf komunitateko representanteei eskatu behar dugu beren iritzia, erakusteko denak ez daudela horren alde. Beraz, Lea Brasik intzun gutun bat, eta surf komunitatari eskatu zitzaion, hainbat surflari ezagunei, hau izenpetzeko, eta erabaki zen hortik aurrera ez bagenu lortzen dinamizatzen, aldatzen, iraultzen egoera, gainerako eragileak aintzinera emango zirela, ingurumen, elkarteak eta beste. Baina hasiera batan argudio horri kontra egiteko erabaki zen surf komunitateak hitz egin barzula lehenik eta behin. Eta bai, hori gero webgune bat osatu zen, gutun hori zabaltzeko, eta hainbat manifestu bat eratu zen, 24 arrazoiekin zergaitik surfpakaren kontra ginen. Eta bai, nik ustet, orai egiten dugun irakurketa da, hainbeste mediatizatu da gai hori, non momentu batan enpresak atzera egin duen. Dirudienez, estatu batuetako ordezkariak enteratu direnan, esan dute hemen ezin du egon hainbesteko rebueloa,
honen inguruan, eta ofizialki hori da arrazoia. Baina, esan nahi dudana da, eta zuri erantzuteko, bi gauza, bata, ozeanoaren babesa, lurraren babesa. Egia da, mugimendu honetan asko suflariak agertzen dira, baina maila zabalago batean ozeanoa babesten duten jendea dago, eta hau da beren abia puntua, baina azken finean horren atzean dagoen guztia da amalurraren babesa, eta ez dakit, ozeanoa babesten duten gero lurrean egiten dituzte ekintzak amalurra babesten dute ere eraberean. Eta amaieran komentatzen diren hainbat urrats esaten ditu jantzoak, eta azken finean horre guztiak amalurraren babesean egiten du ere bai. Bestea jendearena, esaten zenua, ez dugu lortu mobilizatzen jendea, ez da pentsatu behar ere hemen jende asko ikusten da, baina antolatzaileetan beti badaude, ez dakit, 6-7, eta ez gehiago, eta surparkaren kontua. Movida guztietan bezala. Bai, eta gero, batzen diren jendeak... Horretan, uste dutanak nolabai jakitun garela, ez da? Eta beti berdinak, lau indio eta 7 tribu. Bueno, hori ere. Hori esan nahi nuntz. Jende asko batu da mugimendura, baina nukleo bat dagolako hor dinamizatzen duena, oinarri bat ematen duna, eta igual, egia da hasiera batan arraun egin zure planetaren alde mugimendua, kontzeptua oso simplea zan. Zatoz zure tablarekin eta eman zaitez zuretan, aldarrekatu zazu, eta jendarentzat hori oso errez egin zaio, eta horregatik batu da inbeste jende. Gero, benetan, esan edo dana da, antolatzaileetan, nukleo askoz txikiago zen, hori argitara eman nahi nun ere baiz, hau da errealitate bat. Eta, uste hori esan nahi dura. Bai, egia esan hori aipatu ez zuena, ez? Alde batetik arrazoi ekonomikoak egon behar dute horren atzan, baina arrazoi ekonomiko ia zior naiz pribatua egirala, enpresenak, bai esan. Ez, bai, aztu zaidana, esatea, inbidia esaten zenun, ez? Bai. Esan duzu. Esan nahi nuna zen, guretzako kasua horrenik ez dago itxita, zeba, bai, Quickborra Riderrek atzera egin du, eta hori bintzat ez du berak eramango proiektu hori, baina hau guztia itxi zenean, gero guk eskatu genuen bilera bat udalan, eta junginen hainbat bilerara, eta bileran argita garbi utzi zitza, bai, ze gure asmoa zen, saiatzea konbentzitzen udala, eremu horretan, surfparka eraiki nahi den eremu hori da, baso bat. Bai, zautzezu. Eta guk nahi genuen nazan, eremu hori erabili ezkero, izatea erabilpen, nekazaritzako erabilpen bat ematea, edo, eta baginekan harremana elkarte batekin, eta dagoeneko aurkeztuzuna egitasmo bat udalari, eta guk nahi genuen apoiatu proiektu hori, ez? Presioa egin horren inguruan. Argi eta garbi utzi zitzaigun, espazio hori urbanizable den momentutik, ez zutela atzera egingo. Esan zuten, hauen hitzetan, hain zaila da lortzea lurrak urbanizable bilakaraztea, non ez dugu nuko egingo horri, eta bai edo bai egun batez egozera eraikiko dugu. Eta beraz, gu atera ginen bilera horretatik ez oso, ez dakit gazi gozo. Eta guretzako hau ez da bukatu, ez dakigu ze pasakoen, eta ze eraikuntza mota egingo den hor, baina egun batez egozera egingo da hor. Bai, eta zoritxarrez gaina, niri eta gutako askori nik uste etortzen zaigu beste eredu bat, ere duela gutxi Donostiak udalak egin duena, artifizialtasunaren aldarri honetan, ez, Santa Clara Uharteko eskultura erreplikatzen era naturalean 20 metrotara dagoena. Ez, 2,5 milioi euro, kriston sarraskia, sarrera kobratzen ikusteko olatuak arroken aurka jotzen, ez? Olatuak entzuteko. Olatuak entzuteko, bai. Barandillatik debalde entzuten duzuna nahi dezun orduetan eta txandarik eskatu gabe. Bai, apur bat kotxez jutea gimnasiora bizikleta estatikoan ibiltzera. Hoi okerra, hau. Apur bat logika horren menpe. Bueno, eta... Baina hemen eztabaidatzea ezinezkoa da. Zutan da kados gaude. Dara gara del mismo equipo, ia. Venga, norraitek hartu kontrako jarrera bat, por entretenernos, aunque sea.
Ez dago inor hola gaiztuaren egiteko. Ega, nik surfean nahi, eta nik ematen kontradizio bat eta, pues, venga. Nik bai, entzun dut, inguruak, bai, surflaria artean beharretu dituna, bazagoela jendea, surflari izan da, agian nire oinarra ezberdina dialako, baina bazagoela honen alde, proiektu honen alde. Eta nire horrek kulturak ditun. Hau da, badago ezagun bat, berari dara pixkat, bere sareetan, bere maila mundilean zabaltzen aizuan zendegi, ari da pasatzen, eta inguruan jendeak jendenak zei egiten. Eta niri horrek tipatzen nago, Zakit gaituarena ez da, baina izatea, eski hau da realitatea, eta surflariak hemen jarrera hori dakaten. Eta niri ez egin, ningun ez dut dara pentsatzen, eta niri deitxuketara luziaren beste hau zaitan, baina ez hori. Osa, alderantzizkoa, esan dana. Sartu, atera, karbitu, baina ez horretan zazinetelako, nagorako natura. Kalean, mendian, dena darakoa. Surflari bat batera, jarrera hori, eta niri horrek ahutzen hau, ezakit igual izan bat zekatzen dut momentu batean, baina, guretan zauden, nola nahi ez dut kilometra atera beste mierda bat, baina goia beste saltaka, zintzu dituko zon da esan dut. Baina badago, jarrera hori, nesutzen beste batia, edanean egiten ekintza bat, Zerikaz egiten ekintza horren alde. Baina... Gainera jarrera kontra Nik uste dut ez garala, bai, arkatu, ez garela inor epaitzeko, ez da? Eta kasu honetan surflariak epaitzeko areta gutxiago, nik behintzat, ez? Naiz inor. Eta hori ulertzen dut, eta zoritxarrez onartu behar dut ere, egon daitezela, o egon daitekela barkatu, egon daitekela jende pilo bat, erdia, laurdena, bi eren berdin zait, horren alde. Ulertzen dut. Bakoitzak bere egoismoaren egoeretatik, berengan bakarri pentsatzen baldin badu, esango du, y a mí que me importa, si luego puedo ir allí. Osea, eskiatzaile bati esaten badiote, aizu, Aralarren eskiatzeko pista bat egingo dizugu, eta nola elurrik ez dagoenez, egu sortuko dugu elurra, eta joan zaitezkete Aralarrera eskiatzea, kandantxu jaz dut esango, porque itxi dute, baina jaka, ez dakiza, baina nigo salien, jun ordez. Eta horrek esango du, pues que bien. Nik ulertzen dut, horako jendea gotea. Eske, gai guztietan, arlo guztietan horako jendea dago, eta gainera, zoritxarrez, kasu gehienetan, gehiengoak dira. Ulertzen. Baina horregatik ni ez naiz inor besteak, kasu honetan surflariak, Donostiko surflariak epaitzeko. Pues vale, zai importa, edo inkluso alde daude, pues vale, horrekin kontatu behar da. Horako jendea badagoela. Baina, nolabait, gizarte, komien artean ere bai, antolatuta, izan daitezke surflari antolatutak, izan daitezke ekologista antolatutak, izan daitezke auzokide antolatutak, nolabait, zerbait eskatzen, edo kontra, edo alternatiba eskatzen dutenean, orduan bai, nire ustez, kasunetan udaletxeak eta kasunetan jaurlaritzak, porque hori ez dugu aipatu, entzun behar die eta erantzun behar die. Ezin gara egon behar de a ver qué dicen los surflaris o a ver qué dicen los vecinos de la calle Miracruz o a ver qué dicen los ganaderos de Enba. Horren zai ezin gara egon. Eta horrekin kontatu behar dugu. Borroka askotan ez gara gehiengoak. Baina ez baldin bara gehiengoak, baina ondo antolatuta baldin bagaude, ondo esplikatzen baldin badugu, arrazoiez nolabait argitaratzen baldin badugu gure plantamenduak, pues igual lindar asko gehiago izango dugu gehiengoak baino. Ulertzen, ez dakit esplikatu nahi zein. Me he quedado hoy un poco... No me he quedado a gusto con lo que he dicho. Baina, horrekin ez nahi nun, ez? Surflariek, pues, jo que sé, badago orgaran, zutabe bat, ezakit astelenetan izaten zan, ez dut erosten papera, surflari ernegatua, zutabe bat daukena. Ez dut txintik esan, arazo ni buruz.
joder, surflari ernegatua, tú eres un cabrón, estás pasando de este tema. Pues no, pues eso, no voy a decir un lenguaje machista, se la pela. No, le da igual, o a euskalo se interesa. Zeta kontuz, surflarien eta rugbian bezala, eta ez dakiz zer deportetan mendian bezala, profesionaltasuna sartzen ari da. Eta horri, bai hortan kirolari bezala eta baita ere periodista bezala lanean daudenak ja interes batzuen atzetik edo menpe daude. Inkluso mendiko kronikak egiten dutenen artean ere, ja badaude nolabaiteko influencia de las marcas comerciales de la montaña. Eta surfean ari eta gehiago. Zeta hemen, ez dakit, zuek dakizue gehiago. Iparraldean, enpresa gehiago daude, interes komerzial gehiago daude, surfen inguruan. Eta orduan azken finean horrek ere markatzen du. Bukatzen dute. Hemen dago pukas bat, nolabait hemen sortu zana, ni goratzen dut, ezagutzen dut, ni baino pixka zarragoa da, era un puto hippie, pero joder, puto hippie, ¿sabes? Un puto hippie que a cuenta de las angulas que vendía su padre, y ya no va a dar más detalles, se ha montado un imperio. Se ha montado un imperio. Sí, tabla, y ya no voy a dar más detalles tampoco, pero los residuos de lijar la tabla van directamente al río Oria. Y el tío hace un deporte natural, naturalista, estamos a favor de la mar y no sé qué, pero las tablas que tú no, que tus operarios están lijando allí en Aguiña, todo ese serrín, digamos que es poliuterano, va directamente al Oria. Tío, deja de hacer el hippie, deja de hacerte el majo y recógelo. Y protege verdaderamente el río y el mar. Orduan, contus, que esto del hippie tal, no sé qué, la tabla y su eso, es como el tío que va con una moto Harley Davidson de 1200 centímetros cúbicos, Puede ser tan contaminante, Ojo, O sea, que no son tan guays. Las personas sí, pero el tipo de actividad que generan... Ojo, Gero... barkatu. Nik ez dut, saiatuko nahiz lagun egiten, luzetzen ezakai, ez dut gaizto izan nahi, baina web gardenen enpresan erabiltzen diren tabla, berrekorrez pukasekoak izan badute, kasualidades. Aipatzen zenunaren itotik, eta nik guato ulertzen dut esaten duenean individualen kontua. Dokumentalan azaltzen da momentu batean, beti lotu izan dela surfa oso kultura individualistarekin edo bukaeran aipatzen da hori, nahiz eta ez den realitatea, eta hirurogeita hamarkadan surfen pertsona horrek esaten duen, beraz mundua deskubritu zuenean, beste mugimendu askotan sartu zela eta ez. Nik uste inbidiaren datorrela, iparraldean edo Lapurdin askoz ere ozeanoari lotutako borroka batetik abiatzen da, olatu artifizialaren era iristen da, martxa oso batekin, kolektibo bat egina dagoela. Donostian lertzen da, edo hasten da kontu guzti hau, aurretikan ezer egon gabe, eta nik uste sortzen direla beziki Lehertzen da, hauek esaten dutenean ez dutela Donibanen loitzenen egin. Urrengo astean. Zenpresak orduan esaten du orduan Donostira eramango dut, bai? Eta horren daude lotuta. Kontua da, nahiz eta abiatzen den asko edo azeleratzen den asko urtarrilean, Donibanen loitzunekoaren ostean, bertan parte egitearen ideia asko zeratzera batik dator, eta gutxienez Donostiko udaletikan surflaria eman zaizkien mezuak izan dira, honek balioko du deskonfesionatzeko ondartza, aukera aukiko duzue gauez surf egiteko argia aukiko duzuelako, aukiko duzue neguan ere klimatizatu eta dezakegulako guzti hori dira. Dira bezurrak, ordaintzen bali baduzu noski aukiko duzula aukera horretarako, baina gaur egun ez zure lagundatzen, ordaintzen bali badira boston, 600 surflari aldi berean, horako guztina bat aldi bat abitzen namarraino gehiago. Orduan, egia da mezu horiek egon direla zabaltzen, eta horrek egin duela jende askorentzat, guadok esaten zuena, joder, posibilean dago, gauko amarretan, zertu argia dauka darako, zerbaitik ez dut. Ez dena esaten da, horrein bako duzu €90 ordua, eta tal, eta ez gozera egon amar baino gehiago. Eta gero azkeneko gazatxoa, hemen berdina gertatzen da, eta
nola egiten dituzten bereziki politikariek edo nola egiten dituzten gauzak, ez? Hemen ere, eta hau da, nik uste argudio oso garrantzitsu bat ezagutzeko interesgarria dena, urbanizagarria da Antondegi gaur egun, bai? Pero planak jasotzen zuen, bere garaian, Eusko Jaurlaritzak 1000 etxe bizitza egiteko aukera zeukalako. Proiektu hori bertan bera gelditu zen, hori ezin da egin, bai? Momentu horretan esaten ari zaizkiguna da, hobeto piztina bat jartzea hori 1000 etxe bizitza, baina hori gezurra da, 1000 etxe bizitzak ezin dira egin. Orduan da, edo usten dugu dagoen bezala, edo egiten da piztina bat, ez? Horretan ere, gauza dauden bezala ustearen aldekoan ez. Lehenengo sektoreak erabiltzen du helburu batzuk direlako, 3 baserri daude, bertan nekazaria daude, erabili egiten dira. Orduan, nik uste garrantzitsua zela jakitea 3000 etxe bizitzen hori faltsua dela ez. Eta hau beste gauza bat, eta guzti hau azeleratu dute publikoki, baina hemen ere halako piztina bat egiteko hiri antolamenduko plan orokorra aldatu behar da. Eta ez dut egin inuntzio hori aldatzeko gaur. Horran daude, sekular bestarriak edukitzen, mai gainean oraindikan ez dagoenean ez da adibidez esan dut, hori baina edutzunen guztia piztu zen aldaketa hori eman zutenean. Hemen eman gabe dago. Eta ia guztiok ematen dugu horretxo, horre piztina bat jarri alde. Bale. Itxoin, nik gauzat gehitu nahi nun. Hala ere kontuz, suflari guztiak ez dira igualak, eta uste dokumentalean agertzen dena da, bai, argi dagoela surf komunitate bat, Jibizek esaten den moduan, ez? Surfa garatu den einean, modu kontsumitzaile batean hasi dela surfa konsideratzen, baina horren ondoan, badago beste komunitate oso bat, egunero saiatzen dana pentsatzen bere praktikaren inguruan zer hobetu dezakeen, erabiltzen duen waxa surfaren gainan zerbait jasangarriagoa erabiltzen, ze tabla mota erabili dezaken gutxiago kontsumitzeko, neoprenoak, zaize. Esan nahi dutena da komunitate bat oso ezberdina, bat ere homogeneoa, surfaren komunitatea ere. Eta kriston eztabaidak daude horren inguruan eta surfparkaren inguruan ere oso tentsio uneko momentu asko sortu da. Eta adibidez Jibiz batek, iletxuriko honek, oso mezu gaiztoak jaso ditu, posizionatu delako surfparkaren aurka bere kintako jendearen partetik. Eta bai, da gai bat benetan oso polemikoa dena, ze badago jende bat ere bere bizitza ekonomikoki mantentzen dena surfaren industriaren gainean. Eta ere oso zaila da, esatea jende hauei, azken finean haiek ere bizi behar dute, ez gea legitimizatzen ari zer edo, baina hori ere sartzen da egoera honen inguruan. Eta oso, esan nahi dudana da oso egoera tentsiodunak sortu daitezkela ere horrelako egoera batean, ikuspegi oso ezberdinak daudelako surfaren praktikaren inguruan. Leko guztietan bezala. Bai. Bai, eta honekin bukatzeko pixka bat, ez dizut ere zapuztu nahi saioa, zuk bota dezun harridura hori ez, jendea alde azaldu delako, baino, hausnarketa txiki bat, bizigera hiri batean 3 hondartzana dauzkana, hirian bertan, ez dala ohikoa ere ez, normalean herri eta hirietan hondartza dago kilometro gutxi batzutara, eta jundar ezatezu, o bizikletaz, o kotxez, o dena delako, hemen hirian barruan 3 hondartza dauzkagu. 4 Santa Clara hartuta, baina ezin dugu oinez iritsi ez badago itxasbera oso esageratua. Auzo guztietan edo ia guztietan kiroldegi bat daukagu, igerilekua daukana. Ez dugu planteatu ere egiten horrela ez denik izan. Behar are gehiago, erakitzen dutenean bat ez daukana igerilekua, Monsen edo Pio Barojan bezala, bizilagun guztiak, puta mierda de polideportibo, no nos tienen en cuenta, ez dauka piztina, eta bar, bai? Paralelismo erresegia da. Itxasuan egin dezakegu denok igeri edo baino lasai bat hartu, bai? Zer dauka piztinak? Beste klimatizazio bat, hemen daukagun klimarekin erresagoa da joatea, aldagelak daude, argia dago, neguan goiz iluntzen denean lanetik atera, eta ez dugu itxasuan sartu nahi iluna dagolako, baina bai piztina, bai surfarekin gauza bera. Hemen inork ez dugu planteatzen, horren beste igeriluko behar ditugun, horren beste kostalde daukan hiri batean, ez? Iritsiko balitz eta egingo balira surfparkak ziur naiz, maila berean normalizatuko litzatekela surflarien artean, ziur naiz. Artifizialtasun guzti hori beste ambito batzutan barneratu dugu oso errez, orduan,
noski ulertzen dudala, erosotasun horretatik surflari askok esatea, jo, de puta madre egin behar digutela hau hemen, ez? Eta pagatuko dut behar den kuota. Baina surflariek esaten baldin baute de puta madre o de puto culo, berdin. Osea, behaiek ez dute erabakiko egin ala ez egin. Osea, que nik ez dio garrantzirik ematen horri. Hemen historia dago, enpresa batek badaukala faktoria bat leku, entre comillas, izkutu batean, ekarri nahi duela, hau da, deslokalizatu egin nahi duela handik, ekarri honea, hau Donostia txik, politagoa omendalako lekura baino, eta gainera, pues eso, gertuago dago beraientza, eta udalak, esaten du, ostia, hor, kendu genitu nela, zaten da, nik lehen esan dut, hau segin egon naiz, leku, osea, terreno bat jabeari, nolabait, bajo prezio, justi prezion, erosten diozunean, nola esaten da hori? No, bueno, total. Bai, bueno, lurroiek irurogei, eta behatzi ez da, desjabetu. Egin zituenan lur guzti horiek espropiazioa, kostatu zait niri. Bueno, total, espropiatu zituen lur guzti horiek etxe bizitzak egiteko, etxe bizitza ja ezin dira egin hor legeagatik, eta esaten du, hostia, daukagu hemen 60 piko hektarea utxik. Artasoloekin, belardiekin, ez dakiz hostiekin, honekin zerbait egin behar dugu. Eta, fin, no voy a decir aquí, piztu zitzaion bombilla, eta kluster horretan, en el kluster del surf, esan ziren, oye, pues nosotros podemos dejar un terreno baratico. Eta besteek esan zuten, hostia, pues handik adunea etorri, merke, goazen horrea. Baina, ez dago beharrik, inor surflari batek, osea, inork ez du eskatu, eta gainera, ez du, nola baiteko, ez dakit nola esan, etekin ekonomikoa utziko hiriari, o udaletxeari kasu honetan. Zeta, enpresa horrek, Eizarnazalen du faktoria, baina pagatzen ditu impostu guztiak Donostian. Hori beste bat da, Zergatik, enpresa horrek bulegoa, puto lokal, aki, hau zontan daukana, hor Jose Maria Soroan, dauka hor enpresaren bulegoa. Eta hor, naiz eta piztina eta hori guztia Izarnazabalen egon, aparece como radicada en Donostia. Y paga los impuestos en Donostia, los pocos que paga. Orduan, hiriak ez luke ezer irabaziko. Irabaziko luke zerbait itxuraldetik, ez? A la hora de repartir esos panfletos, y donde pone Montigeldo, escultura en la isla, pinchos, no sé qué, restaurantes Michelin, no sé qué, no sé cuántos, jarri zezakeen ere, como otra atracción turística más, y olas artificiales en Antondegi. Hori bakarrik irabaziko luke. Besterik ez luke irabaziko ezer, Osea, ez dirurik, ez dakizer, no rebajaría, digamos, la sobreutilización que hay en Zurriola, o sea, no ganaría nada más que, entre comillas, el gancho turístico. Besteik, ez dauka beste. Eta horregatikan itxaron betxua naiz, porque udaletxeari, si no es por cabezonada, no le va nada en ese negocio, O sea, no le va nada. No tiene nada que hacer. Nada que ganar, quiero decir, O sea, baina bueno. Bueno, eta ja pixkat dokumentalarekin sartuta. Nundi dator dokumental bat egiteko asmoa mugimendu guztionen inguruan, eta batez ere dokumental formatu batean, ez? Iraupena ordu baten bueltakoa da, gaur egun TikTok generazioa iritsi zaigunean, 30 segunduko bideotatik gora atentzioa ustea oso zaila dela. Orduan, mezua zabaltzeko, mezu oso luzea zabaldu dezakeolako dokumental batek, baina aldi berean... Bai, hasiera batean, hau hasten da, eskatzen, hijo nintzen abenduko ekimenera, lehen aldiz, ze garaian lan egiten un Surfrider elkartean, eta nire lanetako batzan Bolondresen ekimenak kurritzea, beraz jo nintzen. Bertan, mugimendu herritarra delako, baina bertan bazaudelako Surfriderreko Bolondres taldeko jendea ere bazegolako. Eta eskatu zidaten esku bat botatzea, 2 minutuko bideo bat egin nezakeen eskatuz.
hasiera batean lehenengo saioa izan zen oso jendetsua, biziko jendea egontzerako alternatibarekin eta, baina gero ondoko bi saioak oso jende gutxi, bi saioetan oso jende gutxi juntzan, eguraldi txarra, eta beraz, esan ziatean, egin badezakezu bideo bat 2 minutukoa udaberrian zabalduko genuke, eta aber udari begira, gailurrari begira, zazpiari begira, ea jendea batzen den, ez? Eta esan bale, esku bat botakoet. Eta, beraz, harremanetan sartu nintzen Luizirekin, Luizi da bigarren realizadorea, zeinekin ohituranekan lan egiteko, berak urean grabatzen du, eta esan zian noski lagunduko ditugu, eta beraz hasi ginen bileretara juten, eta gehiago mugimenduan sartzen. Eta azkenan birakatu ginen mugimenduko kide. Eta, martxoan edo, bilera baten bueltan, aterazan ideia, eta zergaitik ez genuke egingo zerbait luzeagoa, ezagizte. Eta hola zabaldu zen, eta ez genekien ez da, mugimendua oso era espontaneoan zabaldu da, eta dokumentala era espontaneo berean zabaldu da ere. Mugimenduarekin bat egin dugu, eta ez genuen pentsatu 52 minutura heltzea. Eta azkenean iritsi ginen gutxi gora bera iraupen antzeko batera, eta esan genuen 52 da, bintzat, Frantzia mailan da, hemen, ez, orokorrean, da dokumental baten iraupen estandarretako bat telebistan, 52, beraz esan genuen egingo dugu 52 minutuko bat, eta listo. Oain oso errez kontatu bezu nola sortu zen ideia, guazen zerbait baina hor ikusi dira medio teknikoak eta irudiak ez dira broma, esan nahi urazpiko irudiak daude, aireko irudiak daude, irudi kalitatea ona da momentu oro, esan nahi hor material tekniko eta jakintza oso potentea dago dokumentalaren atzean. Azken finean, amaieran agertzen den moduan, dokumental osoa era Bolondresean eginda, eta gure material pertsonalarekin, beraz, Luizitan eria, hasiera batean, eta gero esan beharra dago jende asko batu zaigula ere hainbat ekimenetan, ez dakitzenik dorron bat daka, ez? Netu horrikonez grabatzera. Eta gero eskatu irudiak, eta hola, eta azkenan jendak bidali irudiak, eta gero beste batzuk ere lagundu guretan grabatzen, eta bestalde ere, musika aldetik egonak eston laguntza ere, eta azpitituluen aldetik ere egonak eston laguntza, hemen dago aiora gainbegiratu ditu gaztelerazko azpitituak da euskarazkoak, kriston lana da. Beraz, jende piloak lagundu du dokumental honetan, eta igual ematen du oso irudian landua dakala, eta inbat gauza, baina... Ematen du ez, dauka. Baina oso era Bolondresan eginda, eta izardi askorekin. Eta izan da. Bai, euniko egun. Eta oso izardi askorekin, eta esan nahi duena da... Laguntza guzti hori euki ez bagenu, ez ginera iritsiko emaitza horretara, eta guk imperfekzio asko ikusten dizkigu, baina egin den moduan oso ondo iruditzen zaigu, eta hor dago, eta azken bian mugimenduaren energia hori erakusten du, eta guretzako hori gauza handi bat da. Baina egia da, igual ematen du irudi bat, baina azken finean atzean, Eloiaren atzekaldean, oso era espontaneoan Bolondresean eta albezela egin den gauza bat izan da. Baina ez zara betirako nekatu, ez da? Gana ez arrez nekatu. Zan aire, norbaitek eskatuko balizu berriz olako esfortzu bat egitea. Antondegiko. Hombre, Ubaldo kasieran aipatu duen inbidia horretan, nork ez du nahi lagun bat dron bat manejatzen duen, hau, azpiko kamarakin da bilena, azpititulatzen duen hainbat izuntzan. Kontu zibil, ez eman zure telefonoa. Baina, esan nahi duena da gauza asko, ez du ematen, baina adibidez, kartelaren irudia, ez? Kartelaren irudia da bidarteko, uztaileko arraunaldiaren dorron irudi bat, berez. Eta hor juntzan pertsona bat drona erabiltzen zuna, eta xeratik santzin gu, baina ez erabilin ez eman nire izena erabiltzen zute, ez dakal lizentzia, eta esan ginen, bai, lasai ez dugu emango zure izena, eta tarratuzun ezagitzen bat denbora bidaltzen dorron irudi hori, eta ja montajean gaundela urrian edo, insistitu nion, eta bidalizti dan irudia, eta bidarteko uztaireko irudiak dira oso ederrak, da igual dokumentaleko drone irudietako ederrenak,
Eta ez, atzetik egon barri izana tipoa lotxatzen zelako, edo olakoak egon dira ere. Ez delako legezkoa ere ez drona edo zineratara erabiltzea, eta bueno. Esan, Mako. Galdera bat, mugimendu bat grabatzen hasten zeatenean, ez dakit badakizuen noiz bukatuko den dokumentala, ez dakit G7arekin bukatzeko ideia zen duten, edo, bueno, gozen mugimendu honetan grabatzen hastea eta... A ber, gu hasten geanean, adosten duguna mugimenduarekin da G7 arte jongo gea, eta ikusiko gu ze pasatzen den. A ber, gero, hori jarri genuen abia puntu bezala, eta erabaki genuenan dokumentala egitea, o zerbait luzeagoa egitea, ja eseri ginen luzirekin, eta saiatu ginen gidoitxo moduko bat egiten guk mugimendua zulertzen genuanaren inguruan. Ze mugimenduan egin genituen bilera guztietan kiston eztabaidak egoten ziren. Eta eztabaida nagusia egoten zena zen zein da mugimenduaren helburua. Beraz batek esaten zizun, eske mugimenduaren helburua da ingurumen aldarrikapena. Eta bestak esaten zizun, ez, helburua da alde poetikoa, eta surfaren alde poetikoa, eta bestak esatzen zuen, ez, garrantzitsuna da komunitatea. Eta ateratzen zinen bileretatik, eta oso dira oso pertsona pasionalak denak, eta esaten zen, galdu naiz. Eta beraz, momentu batan esaten digutenean, ingogu zerbait luzeagoa, hor eseri ginen, eta saiatu gure helburu nagusia izan zen, goazen mugimenduaren aurpegi ezberdinak erakustera, ze hemen oso jende ezberdina dago. Eta igual, eskusa honen inguruan, oso jende ezberdina batu da, berez batuko ez zirenak. Eta jende batzu ez dutena bat ere berdin pentsatzen hainbat kontutan, baina horren inguruan ados jarri dira. Eta beraz, hori izan zen gure abia puntua. Goazen erakustera aurpegi ezberdinak. Baina, egia da, denborarekin eta atzera begira ikusita, denbora gehiago izan bagenu eta beste baldintza batzutan egin bagenu, igual denbora gehiago pasatuko genuen era inmersibo batean jende hauekin grabatzen, eta hor iruditzen zaigu ala ere oso struktura lineala duela dokumentalak, elkarrizketa irudi batzu gainean, eta gero arraunaldiak, berriro elkarrizketa, nik uste beste baldintza batutan egin bagenun denborarekin, beste erabatura egingo genula. Eta azken gauza bat ere gelditzen dana pixkat, pena iruditu zaiguna, baina hori egiazko egoera izan da. Guk pentsatzen genuen, benetan, gailurraren garaian, arraunaldi bat egingo zara. Benetan, bukaeraraino, egon ziren bilera batzu, baita prefekturarekin, gobernu delegazioarekin, eta dena, egon dira. Baina benetan pentsatzen zen, gailurraren momentuan egingo da arraunaldi bat, eta hori izango da hostia, eta azkenan ezin izan du. Gailurra hasten zen ostiral batez, eta ostegunean egin zen arraunaldia, eta ez biarritzen baizik eta Getarin. Eta ez hori guztiak dira frustrazio batzu, baina errealitatea zen ere ezakitzen bat hilabete lehenagotik, kriston jazarpen poliziala edo bat zegoela, eta kriston kontrol poliziala zegoela inguru honetan. Eta egia da, baina gauza batzu ez dira ikusten, ez dira sentitzen dokumentalean, baina ez egiten delarik argazki hori Hotel du Palais, Biarritzeko tablekin eta hori guztia, kriston baita kontrol poliziala dago, jendea ikusten ze hostiari dira sobrlari hauek, eta hori guztia ez da plasmatzen dokumentalean, baina giro hori badago garai horretan. Eta hori ez erakutsi ahal izana ere da frustrazio bat egon. Bale, Agus eskatu ditza eta bera palak. Ari hori ziraka, zakiz, agian galdera pixka maltzura da, baina momentu honen funtsa da, ozeanoaren txosaren defentsa, aipatzen dute, gu egunero dago barramana itxasorekin, kutsadura ikusten dugu, kutsadura baditu erantzule batzuk, gero da norbanakoaren kontzientzia, baina gero badaude industriak eta zentzu horretan igual falta zait, igualtzea hori interpelazio hori, alde batetik instituzio hori, neurriak apitzaten, kutsatzen dute
dutenekiko, eta hori pixka igual bat izan zait, azkenak hemen izaten ari gara, lortu zen, bere bane logistineko proiektua bertan bera geratzea, baina zer gehiago, sobretzen dira. Bai, nik usteet, hori beste frustrazioetako bat da ere, ez? Mugimendua den bezalakoa da, eta Jibutzek esaten duen bezala, ez? Bere maila sumeko oihartzuna edo izan du, eta azken finean guk egiten dugun irakurketa mugimenduak, orokorrean da, benetan izan duen lorpena da surf komunitatean eta ozeanoaren inguruan dabiltzan jendearen artean kohesio bat lortzea, lotura sozial bat, eta gerura ikusi da horrek lagundu dola mobilizazio bat egiteko surfparkaren inguruan. Baina ados nago, esateko ez dela mugimendu bat gaur egun posizionatu dena industria bati aurre egiteko, eta ez dakit indar hori eukiko lukeen. Baina, azken finean, Borraider edo Quicksilver batek atzera egin du, ez? Ez dakit, igual ez da mugimenduaren indarraren gatik bakarrik izan, baina bere oihartzuna izan du. Bai, ados nago, gero ikusi behar da ere da, mugimendu sume bat da, daude 10 bat antolatzaile, eta egiten da aldena. Eta egin dena ez da gaizki, baina bai, beti egin daiteke gehiago, ados nago horrekin. Apala. Nik galdetu nahi zuen, niretzat arratezu horre ditut euskararen presentzia eskaxia nuloa, dokumentalean zehar, eta zer puntutan hori den bai mugimenduaren isla edo iparraldeko Lapurdiko herri mugimenduen edo aurreko mugimendu horretarren isla edo ikusten dena frantsesez, gaztelera ere ikusten zen, baina euskarazena pedo hitz egin, arterik ere zen ikusten dena, ez? Bai, guk grabatzen dugun momentuan, grabatzen dugu mugimenduaren isla, edo behintzat saiatzen gara, naiz eta inoiz ez duzu inoiz grabatzen era objektibo batean. Baina, bai, eluzi bat ez, dela beste realizadorea, ez da euskalduna, ni bai. Nik egiten duan irakurketa da oso jende euskaldun gutxi dagoela mugimendu horretan. Eta aiorak komentario igual egin zidan, azpititurak ikusi zidan, xantzean, ze pena, ez? Eta zion, baina eske hori da realitatea. Eta adibidez, egia da, badagoela gauza bat, egin genezakena, Helenak hitz egiten du, Helena da neska bat surf kublekin eta hitz egiten harremanetan jartzen dena, berak euskaraz badaki. Baina, eta beraz, esan nik egin posible nukena zen, bera elkarrezketatu euskeraz. Baina niri ez dit euskeraz egiten, eta ez dugu ditura arte euskeraz hitz egiteko. Beraz, nire galdera da, insistitzen dut eta indartzen diot berak euskeraz hitz egitea, beretzako igual naturala ez den egoera batean, edo uzten diot berak nahi duen hizkuntzan hitz egitera, eta hartu dugun postulatua, zirekin da jendeak sentitzen duen hizkuntzan hitz egitea. Eta mugimendu horretan, nik izan ditut bi pertsona zeinekin euskeraz egin dudan, eta ikusi duzut ez emat jende. Kamiseta berda zaukana. Kamiseta berda, ezakitzen zen. Bizikoa. Bai, berak bazekin euskera, baina ez dutukan arpemanik berekin. Baina ez beste bat, baina bai, nire irakurketa da oso jende euskaldun gutxi topatu dutela mugimendu horretan. Surflariaz negatua da horren izan da, surfea. Baina, ala ere, ala eta guztiz ere, mugimendu honek ez ditu iparraldeko surflari ez da Euskal Herriko surflari ipar Euskal Herriko surflari guzien isla. Seguru nago, euskeraz eta euskaldunak diren surflariak ere badaude iparraldan. Mugimendu honetan ez ditut ikusi eta... Espero dugu. Bai, nik jarraitu ditut hilabete jarraituen mugimendua eta... Esalmako, galdera ditzen? Bakin maia pertsonalean, ezakit zure lehenengo dokumentala da, baina horrelako reportaiak egiten dituzula orain, ezakit izan lehenengoa eta gustu hartu zen eta horrelako gozak egiten hasitzera. Baina pixka kontatzeko zertan
bai, gure lehen dokumentala zen, maila hain luzea, aldez aurretik bai luzik bainik bideogintzan lan egin izan dugu urtetan, eta zer? Eta orokorrean biek lan egiten dugu komunikazio bisualean, Luzita biok, eta dokumental hau egin ondoren, esan genuen, badaude gauza historio oso interesgarria kontatzeko, eta jarraitu behar dugu kontatzen historia garrantzitsu hauek, baina eman behar ditugu baliabide, osatuagoak, historia hauek nahi ditugun moduan kontatzeko eta kalitatea handiagoarekin. Ze iruditu zitzaigun gauza asko egualetzirela gehatukuk nahi genuen moduan, genezkan muga tekniko eta finantziarioen gatik. Era bolondresan egin genurako. Beraz, oraintxe bertan, igual daramagu urte bat eta erdi, abiatu dugu proiektu bat, Luzirekin, eta hasieratik nahi izan duguna da era profesionalago batean egin, inguratzeko lantalde profesional batetaz, eta jendea ordaindu ahal izatea gure inguruan, eta beraz, abiatu ditugu hainbat etapa, hori egiteko, eta ari gara beste dokumental bat prestatzen, baina bidea ez da inerresa, beraz, ari gara, gora beretan, eta espero dugu, ez dakit noiz, baina hori bigarren dokumentala ateratzea guk nahi genuken moduan, eta bai, dokumentalak izan ditu hainbat gora bera ere, gaiaren funtsak ez, baina formak. Ideia da jarraitzen ari garela hartzein bat, neska bat, hartzeintxa dena, eta gaur egun bere lurrak ez dituena, beraz, hartzen soila da, eta oraintxe bertan badago bilakaera bat bere bizitzan, eta nahiko luke instalatu, nahiko luke bere lurrak izan, eta etxaldea, eta hori guzia. Eta ari gara erakusten jabegoaren inguruan ze zailtasun baduen berak jabegoa lortzeko, eta azken finean bere adibideak erakusten du orokorrean mundu sistema ekonomiko honetan, gazte batek instalatzeko bere familiatik kanpo ez den egitura batean, nekazaritzan, ukanditzaken zailtasunak instalatzeko, jabegoa lortzeko. Hori da ideia. Ara larrera etorri ez da bila, mesedez. Arbonan baditu. Hori da, iparraldean, gelditu da bila. Bai, baditu nahiko zailtasun iparraldan ere. Ez dakit, galdera gehiagorik, dudarik, maitasun ezurik, Sabina edo Gualdori, malakorik. Vale, bueno. Gauzatxo esan, bat nire esan, asko gustatzen dokumentala esan duzu esan, bat eta egin duzen dutzen zen mugimendu baten berri emateko modu askorak korapiatzen gara, eta nik partartu dokumental batean edo gehiagotan eta korapiak izan naiz, eta egitzen zait, kontakizun bat edo legatu bat usteko bezala, egokia dena. Aguse galdetzen zuen, eta nik edo momentu batzuetan euki dut, eta gaina da zerbait, eta azken aldean asko nekatzen ari zaidan, eta apelazio individuali egiten zaidan apelazioarena. Baina, esan nuke, pixka pentsatuta dokumentalean bi posizioak agertzen direla, eta geotazkian amaitu izanarekin hor badagoela instituzioei egiten zaien interpelazio zuzen bat, ez orduan, nik uste bat dela, Sabinak esan duena, mugimenduaren anistasun horren adirazle ere badel. Eta gero diskurtso txiki bat nahi duenekin, Anton Negirekin, eta, aparte gondidatzea, Anton Negire buruzko dokumental bat egitea. Ez oso profesionala. Piskat, mezu baikor bat edo ematean, eta Gualdok ere esan duen, txatzen duela, edo baikortasun puntu hori ateratzeko. Eta dago zerbait negatiboarekin lotuta, eta aldaketa klimatikoarekin bizitzen ari diren, eta biziko ditugun egoerei aurre egiteko planteatzen ari diren hainbat neurriri lotuta ez. Gauza kuriosoa da, baina Donostiako udalak konfinatu gintuzten bi astetara,
ezarri zuen edo deklaratu zuen larrialdi klimatikoaren zera Donostian, bai? Eta hor dago puntu bat oso argi esaten duena, eta da 2010ko hirigintzako planeamendu horretan urbanizagarri ziren eremuak bere horretan uztea, bai? Lo cual, piztina hau egiteak jartzen da kontran larrialdi klimatikoaren adierazpenean udalak berak hartu zuen konpromesu batekin, ez? Eta nik uste hori areagotu dela udara honetan ikusitu, zenolako gertakariak egon diren, aldaketa klimatikoari lotuta nazio batuen erakundeak berak ere bi dokumentu aterak zituen, dokumentu horietako batean hirietan egoera hauei nola aurre egin proposatzen da, eta horietakoa da hain zuzen ere eremu berdeak bere horretan uztea, hori izango delako gure resilientziaren zeretako bat. Orduan, nik ere sinisten dut, ez du sinisten dut, gobernariengan, gobernariak oso tematuta daude honetan eta enpresa zer esanez, baina testuingurua oso zail jartzen ari zaie, eta nik uste testuinguru hori aprobetxatu beharko genukela, benetan gure hiriaren etorkizuna ere bai jokoan dagoelako modu batean, ez? Eta ez delako ja surflariak bai ez da, baizik eta da Donostia daukan eremu berde gutxienetako baten babesa eta defentsa egin. Eskerrik asko. Zuei. Eta baina afaria dago, ez? Esan dezu, Bai, bukatu horretik, repaso txiki bat egitaragoa ez da bukatu, gaurkoa bigarren emanaldia da, zinemaldi alternatibo honetan, da, gogoraraztea refreskatzeko besterik gabe. Datorren ostegunean izango da hurrengo emanaldia, eguraldia laguntzen badu, Sagüeseko frontoian, Nosotras Mujeres de Euskalduna. Ostiralean, Letamaneko terrazan, eguraldiaren arabera baita ere suposatzen dut, tijera kontra papel, datorren larunbatean Trinian Afrikan zinezikleta eta bukatzeko datorren igandean Gladisenean ez eskerrik asko proiektatuko dira, ondoren ere bai solasaldiak egongo dira eta parte hartzera animatzen zaituztegu eta gogorarazten dugu oraindik kamiseta bat geratzen dela eta kamisetarik eraman gabe ere norbaitek donazioa egin nahi badu hortxe dago edalontzia. Vale, eta mila esker etorri izanagatik. Marruma kulturalak.